Kaixo artistak, ona gaude, 19. kapituluan, inosti. Gauza bat egin dut kamera kenduta, hainbeste denbora ez zuek ez ikusteko hor gauzak egiten, eta trenbide bat jarri dut hemendik gure turismo gunera arte. Orduan zuek ikustea, nola doan ja turismo gunea, gura jarriko dut, eta ze falta da? Falta da trenbidea heltzea. Orduan hemen bat dago, mugituko dudan araño, eta hor noski onaino helduko dela momentuz. Horrela gunea hobeto garatuko da. Beraz, hemen hainbeste zarata sortzen denez, orain egin behar dudana da, adibidez, parke bat sortuko dut. Parke nahiko handia. Ui! Zer gertatzen da? Ikusten? Horrela. Orduan parke bat egingo dut. Gaur batez ere, parkea egitea eta turismo gunea garatzea. Hemen etxe batzuk daude. Hemen ideia da beste etxe batzuk jartzea. Orduan eneiz komplikatuko gara. Planteatuko dut horrela. Hemen danak eta zein jarriko dut? Jarriko dut mota bat. Nez gogoratzen nola deitzen den, European Suburbia uste dut. Eta European Suburbian etxeak oso politak dira. Beraz, behintzat, ondo komunikatuta egotea. Agian hemen hiribide bat jarriko banu, asko oso beto, baina ez ezki gehiago kopatuko du bestela. Hor ere industria dago, zuan enbeste ezin da egin, baina nik hor proiektzioa okitzeko begiratu nola jartzen dudan. Orduan, European Suburbia planteatuta dago, hortxe, eta ikusiko duzu ezein polito gelditzen den. Momentuz horrela, baina turko bat egingo dut. Inguruko laurak izatea dentsitate handikoak. Ea nola ateratzen dira. Eta hauek ere bai. Nola geldituko dira, Ea nola geldituko dira. Hortxe gura planteatuko dut. Eta ziurrezki aldaketa handia nabarituko duzue parkea jarriko dudanean. Orduan momentuz parkea momentuz horrela utziko dugu. Begiratu, nola egingo dugu parkea. Hemen, horrela, txikitxoago jarriko dut. Horrela. Eta ja planteatuko dut, parkea egiteko jartzen dugu hauze, entrada principal para el parque. Orduan hemen asimetria sortzen denez, etzaidana bat ere gustatzen, jarriko dugu txikitxua. Okerespanago, justo, el toque, bai. Asimetria berdin da. Pero ya horrela. Eta horrela. Principios. Horrela. Hemen saiatuko gara erdiko zeo zer sortzen. Ere ustez ondo geldituko dena. Agin ez da ondo geldituko.
horrela nola sortzen dugun. Orduan, politenak zeintzuk dira. Lehenengo gauza hau kentzea. Estela ez dugu ezer ikusten. Beitu kolumpiak zeu. Hau, eta hau. Super argi. Bat. Gero. Hauek hemen. Komunak, beti. Alde batean. Bestean. Informazioa. Justo hemen agian erdian. Zentzua dauka. Eta kafetegia baten bat ere hemen jartzea apropos, ezta? Hemen bat. Eta hemen beste bat. Gero. Zakea. Horrela. Gero labirintoak ere jarrita zeuden. Anortze. Eta ia gauza gehiago agertuko dira, ezta? Adibidez hemen jarriko du furgoneta hau, baina ia bai, zuhaitz batzuk, ezta? Orduan, ze zuhaitz jarriko ditugu, ez asmatu ia gure gustokoa, ezta? Koton. Goratzen? Orduan. Jarriko ditugu momentu horrela, dentsitatea emateko. Eta jatakizu ezin den garrantzitsuena parkearekin batera jartzea. Erreziak dela jendea kolatzen da, eta hori etzai batera gustatzen. Gusten? Zena? Eta horrela, begiratu ja trenbideak nola erabiltzen diren, Ikusten? Baina ze falta da honekin? Ze falta da, badakizu zer? Parkearekin batera, zer gehiago jarriko dudan? Parkearekin batera, musikakoa, kontzert. Uste dudalako enuen jarri, ezta? Enuen jarri ez. Orduan, justo sartzen da. Hemen egongo dira kontzertuak. Zarata nahikotxo sortzen du. Horregaitik, etxeak jartzea, aguantatzen da. Hala ere nahi baldin badugu magia, eta ikusten zaratarena, jartzen baldin baditut. Hauek. Gairatu zelako aldaketa, Zelaino ongo den zarata. Eta zuhaitzak nola ez. Kerrik asko rapela politak dira, Nik koton jartzen du, baina nik uste makalak direla, baina, bueno, auskalo. Ustez makalak dira. Baina, hemen ezin ditugu jarri. Hemen agian hobeto kale intenzoak. Horrela jende hobeto jongo da. Gusten trenarena, ez dakit trenarena gustatzen da zuen. Hala ere hemen zuhaitzen ez da ondo gelditzen.
beste zuhaitz batzuk jarri beharko ditugu, baina hemen garrantzitsua da concerts. Nola dagoen planteatuta, hemen egongo da giroa, 2030ko martxoan hasiko da, oraindik urtarrian gaude, segurtasuna topera jarriko dugu, eta hauekin batera, parke de zona de fans eta besteak, hasiko gara erabakiko dugu nola jarri. Momentuz jarraituko dugu planteatzen hauze. Bintzat lotuta egoteko, ezta? Baina ez txartu. Oraindik ez. Lotuta jarriko dugulako. Horrela. Nahin bai. Atrakzioak egongo dira. Hemen edifizioak eta baina momentuz horrela. Berriro ikusten dut zua, horrek esan nahi du zu biltzaileak beharko direla. Jarri ditzagun hemen ondo komunikatuta. Eta hemen beste batzu. Badirudialako oso beharrezkoak direnak. Hemen gorri ere ikusten da. Beraz, horrela pozago jartzen diren, oraindik falta dira. Izken nahikotxo daude, Zehaztuna. Kexatu ere egiten dira sabor kontua. Orduan agian birziklatze beste zentru bat jar dezakegu. Hemen leku berrian jendeari molestatu gabe. Orduan non jarri aldugu? Momentuz nire ustez hementxe. Hainbeste trafiko ez daukako. Beraz, ikusten European suburbia. Ikusten ze polita? Tenda batzuk behar dira. Logikoa da honekin batera jartzea, hemen bakarrik jarri dugu hau. Nire faltako dira hori publizitateko kontuak eta besteak. Gian hauek zentsua daukate justo hemen. Hau tren geltokiaren ondoan. Baina ez da sartzen. Ea zarata sortzen duen, oso gutxi. Beraz jar dezakegu hemen. Eta falta da la parque de la zona de fans, baina la zona de fans esan behar da justo ondoan. Eta zer jartzen dugu honekin batera, pues dendak. Denda txikitsuak hemen. Eta hemen.
Kuriosoa da ze jarriko den. Itu gura falta da hemen. Eta beno, hauek jarri ditugunez, jarri dezagun beste baten bat. Adibidez, jatetxe bat jarriko dugu. Antzekoa da, honekin. Baina bata da moie de peska eta bestea da jatetxea, hori bai. Kendu dezagun hau bestela ez da ikusten. Ugituko dugu. Eta egota. Jendea pospozik egongo da. Baina ura beharko da. Zer iruditzen zaizue. Gutxi barru unibertsitatea jarri beharko dugu. Ez dakit lekurik onena hau izango den. Baina momentuz horrela doa kapitulua. Zelan ikusten duzu. Beitu zenbat, zenbat pertsona tortzen diren. Zelako mugimendua dagoen. Beitu. Renfe topera. Renfe aldibiak. Ai, parkinak behar dira, noski. Parkinak... Bueno, hemen parking jartzen dut. Txatuko dugu... Orlares... Vale. Honen ondoan... Parkinak... Vale. Haro eskerrela, planteatuta... Principios... Bai, ez da? Ba, ondo, ez da? Ez que kotxeak horrela agertzen badira, ez. Sartu behar dugu horrela. Kenduko dutela autosnan, baina hau beti azten zait nola egiten dut. Bitu zenbat jende mugitzen den, Flipatu, oso horrela egin beharko dut. Beitu, Parkina planteatuko dut. Baina... karo, eske hau hemen sartzen da. Bai, eta hemen ere bai. Nagian hau hemen sartzen da. Eske oso polita da, Baina ez da sartzen. Sondia. Betu ya nola gertatzen den. Hau horrela egotea. Eta beno, iaia honekin ja kapitulua bukatutzat emango dugu. Agian, zuhiltzaileak ona begira jarriko ditut. Begiratu zelan dauden ja Fosposikor kontzertuan, zelako giroa dagoen, dendak ere daude... Karo, ez dira dendak, hotelak baino. Mugitu dudanako, baina bueno, turismoa da. Eskaera oraindik goi-goian dago. Horregaitik garrantzitsua izango da, adibidez hemen, eta jartzea. Eta hemen, agian turismoaren agertuko da, auskalo.
Baina beno, aurrera doa, Iratu zelan daude. Engo dut publizitatea eta bestea, agian diru pilo bat izango dira, baina merezi izango du. Pilo bat tiru daukadago, bueno, pilo bat tiru. Gastatu dut dirua, lehen gehiago neukan. Mango diot abiadura, ja ba. Eta jendearen postasuna jeitzi da. Orduan gauza batzuk konpondu beharko dira. Baina bitu zenba jende mugitzen den ona, Eskerrak trena jarri dudana bestela. Begiratu trafikoa nahiko ondo dago. Baina begiratu zenba jende mugitzen den. Hala ere, ikusiko dut ba ez bada, ea nola duan. Bale, tren gehiago beharko dira. Agian horregaitik jendea dago azerretuta. Amen. Claro, ez hau da, Renfe Vía Cercanías, eta bestea, ez Renfe Vía Cercanías, horrela asko sobeto. Horrela bai beteko direla, Ikusiko duzue. Hori da, adibidez nik etxera joateko erabiltzen dudan trena. Bai, Bilbotik Amurrera joateko trena erabiltzen dut. Superona. Beno, turismoarena aurrera doa. Agian eskolaren bat beharko da, ezta? Galo, eskola bat. Eskola planteatuko dugu hemen. Agiratu. Jarriko dugu eskola handia. Ondago. Hementxe. Eta jarriko dugu institutu handia ere bai. Eta bere ondoan jolasteko kontu batzuk. Adibidez. Saskibaloikoa. Bi jarriko ditugu. Eta... momentuz horrela. Momentuz horrela eta jendea posposik. Eta? Zuhaitz batzuk. Eta danok posik. Etxe gehiago jarriko ditugu. Eta horrela, txeko dugu artista. Ze moduz momentuz. Jarriko dugu pizka bat gehiago onena. Baina mugituko dugu. Horrela, eta horrela. Zela, zer dutzen zaizue. Horrela, momentuz horrela utziko du. Beno, artistak, zelan ikusten duzuen Ñuñusti momentuz. Ondartza hor dago, begiratu nola mugitzen den. Kontzertuena jarrita dago. Jendea pospozik kontzertuetan. Eta gero eta populazio gehiago. Eta popularitate gehiago, bai. Fama izango du. Orduan horrela utziko du. Argazkirako prestutziko dut. Eta zuen gustokoa izana, espero dut. Beste bat arte...